Bermeoko alkate Aritz Abaroak, Alasne Zumeta kultura zinegotziak eta Josangel Egiguren frantziskotarrak beste frantziskotar batzuekin batera aurtengo Madalen eguneko egitarauaren aurkezpena burutu dute, Bermeoko frantziskotarren klaustroan. Aurten, frantziskotarren komentuko teila izango da, hain zuzen ere, Madalen egunez, Izaroko uretan botako dena. Eta Bermeoko itoginak bertar arte heltzen direla berresten duen ekitaldian erabiliko dena. Izan ere, Bermeoko udalak eta frantziskotarrek historian harreman handia izan dute eta horren erakusgarri. Tradizioa bai, jaigiroa bai, baina beti ere elkarrekiko errespetuz burutu behar diren jaiak izan behar direla nabarmendu dute Bermeoko udaletik. Zelan ez, ikusten dozue non gagozen, gure frantziskotarren klaustroen gauz, eta ganera frantziskotar komunidadeko ordezkariz lagundute, beraz, lehenik eta bain eskerrak emon zeu hori bebai, aukera hau emotearren, eta, gaurko prentzaurreko honen izateko arrazoie argi dauzein dan. Bariku honetan Madalen egune ospatuten dugu, eta Madalen egunen horren aurkezpena egitera gatoz. Dakizuen moduen, ganera, Madalen egunien badau simbolismoz beteriko figura bat, telie dana, botaten dugun izaro atzien botako dugun telie, gaur hemen ikusten dugun atzeko aldien dakogun telia hau izango da, eta leku berezi honetan alkartu gara eta simbolismoz beteriko leku honetan alkartu gara, hain zuzen be, telia hau konbentu honetako telie dalako. Urtebi pasa doguz oso berezizek, COVID dela eta ez dela, tradizinue bera be egokituteko gaitasune euki behar izan dugu, dana gogoratuko zarie igez lehenengoz hainbat urte eta gero telie eskendunela izaro atzien bota, baina esan gainkez jaurtik eta simboliko bat egin gendunela eta museuen geratu zanela telia hori eta sinatzen dugun akta hori, eta horrek emoten dozkule aukeri ebe bai herritarrak eta bai herrire datozenak gure ohiturak ezagututeko aukera hobe bat eukiko dauie, ze telia hori ikusiko dabe, telia horren esanguri ezein dan ikusi ahal izango dabe bertan, baina tradizinue mantendu dugu, baina tradizinue berabe egokitu egin behar izan dugu pandemizegaz. Urte bi horrek pasata gero, barriro, tradizinue euneko unien berreskuratzera gatoz, baina tradizinuegaz batera ilusinue berreskuratutera gatoz. Gentie gogotzu gauz barriro gure ohitura hau mantenduteko eta gogotzu gauz baita be, kaleko giro eder hori errekuperateko. Beraz, egun berezize bermiotarrontzako aurten ganera, are berezize haue bizi izan dugu zen urte bizek pasata gero. Eta esan dako moduen, protagoniste nagusi bete egoten da Madalenetan, eta hori telie izaten da. Baina telia horrepez harri askotan, esangura berezi jokitzen dau, simbolismo berezi jokitzen dau, eta aurtenguek, omenaldi txikibet eta ganera ez omenaldize bakarrik, gure ondarien balioztapenerako tresna bat be izango da. Jakin dakizuien moduen, aurten 600 urte beteten diez lehenengo frantziskotarrak Izarora heldu zienetik, 1922 urtien Bermeoko kontzejuek frantziskotarrari emon eutzien hango lurrek bertan konbentu bat montateko, eta lehenengo frantziskotarrak 1922 urteko maizetzien arazun ziren ja bizitzen, eta han egon ziren 300 urtez. Bertan, danotakigu, ermitzetxu bete egon zanela eta konbentu hori egon zala frantziskotarrak bizi izan ziena, eta 600 urte horrek uste dugu benetan gogoratuteko modoku edizela, eta zoritxarrez, ez dakogu argi dau, ez dakogule Izaroko konbentuko teliarik, bai badaku, frantziskotarrak Bermiondakoien konbentu honetako telie, eta eskerrak guretzago emo frantziskotarrari telia hau eurek emondozkuelako egun berezi honetan simbolismoz beteriko ekintza hori egiteko, eta ganera uste dut ez bakarrik gogoratu behar dugule frantziskotarrak orain 600 urte junzinela Izarora, hori da testuinguru argi dau, baina frantziskotarrak eurak asko harinautik Bermion egon ziren, eta frantziskotarrana beti izan da komunidade bat herritarrakaz zuzeneko loturi euki dauena eta herriko bizimoduen zuzeneko parte hartzie euki dauena. Beraz, testuinguru 600 urte hurrengarrena da eta hori gogoratzeko botako da telia hau, baina era berien frantziskotarran Bermioko komunidade hori be goguen eta eskerrona agertuteko ekintza bat esango da.
Esandako moduen, tradizioe mantentzera gatoz, erdiarotik datorren tradizio hau betetera gatoz, aurten be ilusio guztiegaz Bermiotik urtengo dugu, tegie botako dugu, elantxobera bizitzi egingo dugu, mundekara bizitzi egingo dugu eta barriro jaigirorik ederrenien bueltan etorriko gara Bermiora. Hiru herrizen arteko giro ona balizuen iminiz ganera, botako dugun tegie berezize, konbentu honetako tegie izango dalako, eta jaizetan beti gogoratu behar dugu zen gauzek ez da, alaznek azalduko dozku orain apurtzu bete egitaraue zein izango dan, alaznek azalduko dozku baitxe be segurtasun neurri zeintzuk izango dizen, ze argi euki behar dugu gauze bat, alkarren ganako errespetuz ospatu beharko dugule jai hau, hori izan behar dela beti jaizen ardatza, eta ganera, bizi dugu zen errealidadie kontuten okintze, sexu erasuen aurkako kanpaina bat be egongo da, lameran egongo da informazio puntu bat Bizkaiko Foru Aldundiagaz batera jarriko dana, goizeko 11:00 iluntzeko 8:00 arte, eta zertarako esandako moduen. Jaizetan ondo pasa behar dugulako, baina jaizen ardatzien alkarrenganako errespetue euki behar dugulako. Beraz, barriro eskerrak emon frantziskotarran komunidadieri, barriro balizuen imini 600. urte urren hori, pentsaten dut Madalenak simbolismoz beteriko jaize dizela bai ondino gehiago geure ondare kulturala balizuen imitzeko aukeri dakogunien, eta ganera benetan emozioz beteriko gune izango da, ze Izaro eta Izaroko konbentue, Bermiotarrantzako benetan bizi izan dugun gauze bata eta simbolismo berezize eta esangura berezize dakona, beraz, 600. urte urren honetan ezin izan dugu aukera hori galdu. Aritzek esan dagoen moduen, Lantxoberantz abiatuko gara egun horretan, bai elelau protokolugaz hasiko dugu Bermion. Batuko da udalbatza 11 etxeoetan goiko plazan, bajatuko gara Santa Eufemia Elizar aurreraino, han aukeri eukiko dugu gure dauenak mesa nagusizen parte hartzeko, eta horren ostien, barriro be 12 amargitzi hauetan edo udalbatza batuko gara itsasontziren abiatzeko. 12 bueltan urtengo dugu, Bermiotik Izarorantz, eta han heltzen garanien Izaroren beti bezala ipar-ekialderantz joango gara, eta han Bermioko banderie eta ikurrine igoko duguz, geure simbolismo hori ziurtatzeko edo aurrera eruteko. Ostien alkatiek, Aritzek botako deusku teilie, eta hor beti esaten dagoen moduen, esaldize esango deusku ozen, entzuteko moduen, horraino heltzen direla Bermioko itokinek. Horren ostien abiatuko gara Elantxobera, Elantxoben protokolue jarraitzuko dugu, beti bezala, eta Bazkaldu ostien abiatuko gara gero Mundekarantz. Mundekan beteko dugu geure protokolue, eta ostien Bermiora helduko gara 8 kaldera. Itsasontzize helduko da, eta goiko plazaraino igoko gara, urtero egiten diren herritar guztizek parte hartzen duten, edo gure daben guztizek parte hartzen duten arroskuetan. Eta horregaz amaituko genduke protokolue. Egize da, egun horretan itsasontzizek eta urton suposatzen dut gogotsu egongo dira danak itsasontzizen urteteko barriro be, udaletik bai egiten dugu dei berezi bet segurtasun neurrizek direla eta. Itsasontzizetan doazenak euki deiziela segurtasun neurri guztizek, baliabide guztizek behar diren moduen itsasontzizetan, aforue errespeta daiziela mesedez, eta segurtasunez jokatu daiziela. Bai, atrakakeran edo urtekeran portuetatik, astiro eta jai girotsu eta arazo bako jaize ospatu daigun.
barriro dinot, aforuek errespeta, segurtasun neurrizek eta baliabideek bete. Hori bai eskatuten du apurtxu bet, deize egiten dugu udaletik, aldanik eta hobien ospatu daigun eta danak hobien urten daizen, ezta? Benetan datorki dana horixe da, zuei eskerrak ematea, benetan eskerrak, oso gogoan izan gaituzulako, ezta? Eta nolabait ere, zuekin parte hartzen dugulako, bai jaietan. Bestetik gure historia hemen ikusita gauza bat beti entzun izan dut, ezta? Bermeorriak guganako izan duen harrera eta maitasuna. Hori sentitu dugu askotan eta benetan, eta hori esan digute aurreko gure fraileak. Orduan, hori, bihotzez Bermeko herriari eskerrak. Zuen laguntasunagatik, zuen eskerronagatik, eta azkenean, hemen balin badago hau etxe eder honetan, 2000 urtean, pixka berritu zen etxe hau, baita ere, herriari esker, ez da. Herriak parte handia hartu zuen, gu hemen, gure azken urteak hemen egiteko modua izan dezagun. Benetan, arrazoi askogatik, Bermeoko herriari, bihotzez eta benetan, eskerrak. Alde batetik jentieri eskatu, herrizetara mobiduten badan, etorri badatozen aldala garraio publikue erabiltzeko, beste alde batetik gogoratu bebai, gure portu zarra, dala jaigiroko gune garrantzitsu bet, eta trafikuek afekzinuko kingo dauzela egun horretan portu zarrien. Eguerdiko ordu batatarik, iluntzeko arratsaldeko 8:30 arte, inorrezin izango da autu gazartun, barruen dauzenak, itxosora jundizelako eta atara izango dabe autuek. Iluntzeko 8:30 gaueko 12 arte, ezin izango da ez hartun, ez urten. Orduen jente asko goten da eta trafikue etenengo da. Afekzinuek hasiko di ordu batatatik aurrera. Ezin je sartun, itxosora jundizenak eta atara izango dabe kotxiek. 8:30 aurrera ez hartun ez urten, trafikuea eten da geratzen da.